eta gero, artea ulertu dugunik, martxartu dut, baina pixka tartolaketan gure goera berak eki ditugu, eta igual zerbaiten seinale bada, ez? Hasieran, ikusten duzu eredu soziala, kultura eta herritartasuna kontutan eduki dugu, eredu soziala ongizateakin, asko lotu dugu, hasieran harremanak garrantzitsua hasieran, eta pixka demenguria antolaketaren norabideak gana, ez? Berdintasuna aipatu da gazteak, aipatu dio osasuna, garapen ekonomikoa lurrari eta jasangarritasunari lotuta, kulturaren transmisioa, euskara, duen garrantzia, eta horrela desbe, hezkuntza unibertsitatea, sormenak, lotuta duena, eta herritasunean, pixkat, demokratizazioa eta demokrazioa eredu berria, itzatzea, elkarbizita etorkinek lotu dugu, eta gero, herri antolaketan beharra ikusi dugu.